Iritsi da azken astea. Ikasturtea amaiera baita gaur! Zakitz, barre egin edo negar. Ez esan hori, aste oso ona izan baita. Topera. Mikel Ariz, Markel Aitor. Eta ikasturte honi begira, zein da zuen balantzea? Zero patatero, sin más, sin más. No comment. No comment. Baina ondo edo ez. Batzutan pentsatzen eskerrak programa hau. Azkena den. Zer, gorosti. Esperen egiten. Gatxeixan dala. Aizue, benetan? Ez esan hori. Nire balantzea oso ona izan da. Balantzea, notak ematen hasiko bagina, oso ona, Oso ona. Ikasturte, erra. Eskerrak, oso ondo pasadugu eta. Zenbat animalia sartu zituen Moisesek arkan? Denak. Arka Noerena zen. Bihotza, beteta. Hori ere bai. Eskerrik asko beste ikasturte batez, gurekin egotearren. Nemeti pasatu zareten guztiei eskerrak edo bigarren denboraldia izan da guretzat. Plazerrez egiten dugun Erabateko. saioa da. Uda ona pasa! Izan iluze! Oso ondo, eskerrik asko. Hori da, agur!